Ongi etorri Bergarako helduen eskolara. Bergarako udalak eskainitako Barrenkale kalean dagoen Irizar jauregian dugu egoitza nagusia. Halaber, Soraluze, Oñati, Antzola eta Elgetan ere baditugu ikastetxeak. Eskola honen ezaugarrien artean, irakasleen mugikortasuna aipatuko nuke batik bat. Gure ikastetxea sare publikoan integratuta dago. Guztira 480 ikasle ditugu. Hauetatik, 100 Soraluzeko ikastetxean daude. Bergarako helduentzako hezkuntza ikastetxeak hezkuntza arautua eta ez arautua eskaintzen du. Arautuan, 3 mailatan, alfabetizazioa, oinarrizko ezagutzen finkapena eta bigarren hezkuntza. Ez arautuan, goi mailako zikloetarako eta unibertsitaterako sarbide probetarako prestakuntza ikastaroak, informatika oinarrizko mailan eta hizkuntzak, frantsesa, ingelesa eta euskera. Soraluzeko helduentzako ikastetxeak, Soraluzeko udalak utzitako Baltegieta kalean dauden lokaletan du bere egoitza. Bertan, beste formakuntza jarduera batzuk ere badira, kafetagunea eta eskulanak esate baterako. Helduentzako ikastetxeak ondo hornitutako 5 gela ditu. 4 ikasleentzako eta 1 irakasle gelaren funtzioa betetzen duena. Hola a todos, me llamo Shebak, soy de Nepal, yo vivo en Soraluce. Yo vengo en escuela para estudiar castellano y poquito euskera ahora. Me llamo Sanjit Thapa, yo soy de Nepal, yo vivo en Soraluce, llevo casi 1 año aquí en Soraluce, estudio en la EPA, he venido aquí en la EPA para sacar un título de la secundaria y luego estoy pensando para hacer un grado medio. Y aquí en la EPA me llevo muy bien con mis amigos y los profesores me apoyan mucho, me soportan mucho.
Bonjour, je m'appelle Emmanuel Beretxinaga, j'habite à Soraluce, je suis d'ici. Quand j'ai su qu'il y avait ici des cours de français, je m'ai inscrit pour participer et pour pratiquer un peu plus le français. Il y a une bonne ambiance dans la classe, le professeur est très gentil et nous apprenons beaucoup. Tous les amis, ils sont très agréables et il y a une bonne ambiance dans la classe. Nous apprenons de toute variété de choses. Nous faisons quelques excursions aussi pendant les langues ou les cours. Des fois hors cours et nous passons très bien. Nous pratiquons un peu le français dans l'autre côté de la frontière et nous passons bien les journées. Llevo en la EPA pues unos 5 años más o menos. Empecé haciendo cursos de labores, o sea, aprendiendo a coser y bolillos y más o menos. Luego he hecho otros cursos de inglés, intentando aprender algo. Y ahora este último año pues estoy haciendo informática. Lagunen bitartez etorri nintzen, bigarren hezkuntzatan hemen, unibertsitaterako proba nago etatzen momentuan, eta ez dakit momentuan jarraituko duten ikasten, baina nire intentzioa ikasten jarraitzi da, lana ez dagoen bitartia. Irakaskuntza beti guztua izan jata, baina DBH-ko gara izan, ezin izan egan etara, eta orduan 25 urteekin, paruan da galditzen nintzala, nekizan hori zegoela moduren bat unibertsitatean sartzeko, eta lagunak eta eukin itxuan hori epan hitz egin zoztela, eta zinitzen epan, eta hori, Soraluseko beste lagun batzukin, sarbidea etara ginuan, eta gaur egunean gare Donostiako irakasle eskolan, 4. maila bukatzen, eta bueno, urrengo urtean parua da, baina lan egiteko nahi duen lekuan. Aurreko urtean eduki ginoan aukeria joateko praktiketara, Ekuadorrera, komunidade indigenetara eta, hango gauza ikusi ginuzen, da ondo. Epana esateko, irakasle oso onak toko jaku zela, eta taldia da joana, goguekin aprobatzeko, eta gero asko da norberana, norbera jartzea motivazioa, baina azkenean norbera nahi badu, laguntzak badauz eta laleik. Hane entera honintzen lagun batzun bitxartez eta zela hemen atera esan akzesua eta lagun batzuk hasi zian, da neu anima honintzen, lana enekan ez du bat segurua eta zoze ikastiarren daula. Eta labenduan unibertsitateko akzesua eta hori nabilitzen arrasaten proiektista ero goi mailako ziklo bat, dala bioreikuntza daula sartzen da. Da, interesantia, da, mantxa. Ni hasi nintzen epan ikasten, lehenago 2 modulo erdi mailakoan neukan, eta zoze goi mailako ikasketaren eman nahi nebanin, eta pentsau neban epan unibertsitateko sarbide froga ataratzia, eta hola apuntau nintzen. Lagun batek komentau zoztan etara nebala, eta hola, gero urte batian epan Bergaran egon ginen, Bergarako epan, eta oin nahu Donostian, unibertsitatean magisteritza ikasten, 4. mailan. Hori epan bidez lortu izan dugu Ekuadorrera joan alizatia, bastante saldu eskuz.